laugarren eguna gaur zinemaldian eta beste hiru pelikula sail ofizialekoak ditugu komentatzeko. Alde batetik MM Isa Isa Cristi Puiu Errumaniako zinemagilaren filma. Bi ordu eta 40 minutuko pelikula eta hori dago lau zatitan banatuta, lau eszena bakoitza 40 minutukoa. Eta naiz eta hasieran nahiko umoretsu hasten den, lehenengoan barre pixkat egiteko aukera dagon, bigarren historiotik aurrera ikusleak oso arretaz jarraitu behar du dena, zail bihurtzen du benetan historia osorik jarraitzea, ez dira isiltzen gainera, eta datu bat emango dizuet, prentsako lehenengo proiekzioan jende ugari atera zen aretotik eta hori bada zerbaiten seinale. Hala ere, ziur aski, sarien artean horre on daiteke MM Isa Isa filma. Bigarren pelikula komentatzeko Unsilence, Joachim Lafosse Belgikako zinemagilearena. Hau oso pelikula interesgarria da, gaia batetik da aur pornografia eta pedofilia, baina historia hori ere kontatzeko bazuden mila modu eta formalki Lafossek asmatu du misterioa sortzen, familia baten inguruan eraikitzen da historia guztia, bada abokatu entzutetsu bat, eta abokatu horren emazteak zer gordetzen duen, zer isiltzen duen, bere barnean zer bizi duen, guzti horrek daka indarra handia pelikulan. Eta egia esan gidoia ikusten da, oso ondo landua dagoela, eta lan interesgarria benetan egin duena Joachim Lafossek. Gogoratu behar da, zinemagile honek 2015ean zilarrezko maskorra irabazi zuela zinemaldian, Le Chevalier Blanc filmari esker, zuzendari onenaren saria eman zioten. Eta beste hirugarren pelikula gaur aipatzeko, La Praktika. La Praktika, Martin Reitman Argentinako zinemagile eta idazlearen pelikula bada, eta bertan kontatzen da yoga irakasle baten ibilerak, eta bueno, Txileko Santiago hirian bizi da, yogako irakaslea, banandu berri da, emazteak bai, ba, aurrera egiten du bere bizitzarekin, baina gizon hau ba, yoga irakaslea da bil pixka bat lozorroan bezala, depresio txiki bat bizi duela ere esan daiteke, eta bere yoga ikasleen bueltan hor dabil bere bizitza eraiki nahian, eta baditu puntu batzuk politak, humorezko tarteak badazka, eta funtsean ordu terdi irauten duen pelikula atsegin eta jostagarri bat da La Praktika. Agian pixkat konpensatzeko edo orekatzeko Rumaniako pelikula dentxo hori eta beste gogorrago batzuekin pixka bat orekatzeko eta alderatzeko, ba, La Praktika bezalako filmarinagoak ere eskertzen dira zinemaldian. Esan bezala, bihar izango ditugu pelikula gehiago komentatzeko sail ofizialekoak eta bihar arte.